Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Aristi, zer moduz? Ongi esan behar, ongi naholako, Ohitura badut ongi esan behar, eta gero batzutan ematen du, baina bueno, ez ongi. Telebistan eta irratian nabarmendua, kazetaria, naparra, aurkeztu zazu zure burua. Nire burua, tipo kankaiua naizela esango nuke. Onerako eta txarreko kankailua handia naizelako, baina kankailua ere ba naizelako, Bai, hori diote batzu. Nire ez ziren beste iruditzen, baina gero mundu guztiak esaten duenerako esaten duzu, igual arrazoia daukate. Nun sortua? Sortu berez, Ibarran sortu nintzen. Baina, klaro, bakizu behin berriarako egin zidaten elkarrizketa bat, eta esan zidaten, beti jartzen dugu pertsonaia non jaio den, eta ze urtetan. Eta nik azaldu nion kazetariari, begira, nik jaio, Ibarran jaio nintzen. Baina egia da, 2 hilabete nituela, 2-3 hilabete nituela, gurasoak Arribera joan zirela, ordu nik nire burua Arribekotzat daukat. Baina, elkarrizketa hartan zer egin zuen, jarri zuen, Urko Aristi eta Pantzese artean, Ibarra, 1977. Eta arrezkeroztik, kazetariok bakizu zer egiten dugun, elkarrizketa prestatzeko Google. Eta orduan, Googleen sartzen dira denak, eta nazaltzen da Ibarran jaiotako naizela. Eta orduan, azaldu behar izaten dut beti, jaio, Ibarran jaio nintzela, baina Naparra naizela, jaio nintzen. Jakin nun nik Nafarroa zala oberena eta oberena Nafarroa etortzea zela. Ja, txikitatik azkarra nintzen, eta orduan Nafarroa etortzen, Arribera. Eta nungo egiten duzu zure burua? Arribekoa, bai, ze azkenean nire familia eta dena. Egia da, nire familia jatorriz eta gehienak Gipuzkoarrak direla, nire familian berez Nafarroan jaiotako bakarra arreba dut, Ainara, baina beste guztiok Gipuzkoarrak, baina bizita familian nire amatare txikiak zirela Nafarroa etorri ziren bizitzera, eta bai, Arribekotzat. Eta harritzeko modukoa bada ere, zure horretako lehen oroitzapena? Nire horretako lehen oroitzapena, behar bada askotan gogorarazi datelako, baina bai, behintzat txikitan behin ondartzan Donostian galdu egin omen nintzen. Eta behin eta berriz entzun behar dudan historioa, eta egia da, irudi bat, baina ez dakit dan. Zehazki, nik gogoan dudalako, edo hainbestetan entzun dudalako buruan irudi hori osatu dudanik, baina bai, akorduan dut, galdu egin nintzela ondartzan, danak larritu zirela nire bila, eta numait nire izebarantxak egun hartan bazuen nola lorez betetako bainu jantzi bat. Eta numait nik emakume bat ikusi nun, lorez betetako bainu jantzi batekin nire izeba etzena, eta haren besotara bota omen nintzen, eta izeba zalakoan ari sekulako besarka eman omen nion, eta orduan gero topatu nien dutenean, sekulako poza, zekala, imaginatu larritasuna. Orduan ez da egiten, hainbestetan entzun dudalako, irudia egin dudala nire buruan, baina bai, irudi hori badut buruan, bainu jantzia imaginatzen dut, nolakoa dan, baina auskalo nolakoa zen. Bihurria zinen ala txintxoa? Ke txintxo egia. Zuk ikusten dira zuzorpia daukadan. Hau da nire maldiziorik handina. Ze, txintxo horpia daukadan horrekin, telebistan hasi nintzenean gainera, baten batek erabakizuen bizarra jarri behar zitzaidala disimulatzeko. Eta orduan, nire arreba horrek asko amorrarazten duz, esaten du, kalean mundu guztiarentzat urko oso txintxua da, baina gero etxean ikusiko balute, orduan egia txintxo horpia daukadala. Eta orduan, gaiztakeriak egiten hasten naizenean ere, ez naiz sinisgarri geratzen. Ez esate dute, con esa cara de bueno, no zoaz. Eta txikitan zertan jolasten zinen? Oso gutxi jolasten nuen, Bakit oso tristea dela horrela esatea, baina telebista gehiagik ikusten nuen. Euske, bakizu gertatzen zitzaigun guri, gure Arribe herrian, nire kintako, nire adinako 2 bakarri gara, ez dago gehiagorik. Eta bestea da Gorka. Eta orduan Gorkak bazuen baserria. Orduan eskolatik atera eta joten zen baserrian lanera egitera. Guk baserririk ez genuen, eta orduan ni monagilo nintzen. Baina monagilo egunero joaten zan horietako amezara. Egon nintzen nik uste dut monagilo izaten, 6-7 urte, nun egunero mezetara joaten nintzen, astelenetik igandera. Gero geratuko ez apaiz itxura hau. Ez jolastu,
Ez nintzen hola oso jostatzea, akordatzen naiz, arrebarekin ere askotan montatzen genituela guk telebista saioak. Egiten genuen gure txiko sala programa plato bat balitz bezala, eta guk programa egiten genuen. Eta orduan, nik uste dut hori. Segurazki gero nire kazetaritzako zaletasuna handi dato. Hainbeste telebista ikusi, hainbeste azkenean. Eta eskolan, irakasleak, holako oroitzapenak koloretan ala txuri beltzean oroitzen dituzu? Nahiko txuri beltzean, eta esango izuz zaratik, ze Beteluko eskolara joaten ginen gu, eta gu gelan 8 lagun ginen. Eta egia oso goza xelebra gertatzen zela gure gelan, ze 8 lagun ginen, banaketa zen 6 mutil eta 2 neska. Eta notetan berriz, banaketa zen 5 eta 3. 5 lagunek dana suspenditzen zuten, eta 3 lagunek dena aprobatzen zuten. Alegia, beste gainerako 5 mutilek dana suspenditzen zuten, eta 2 neskeketanik dena aprobatzen genuen. Eta egia irakasleek eta, zekero askotan esaten dut ez, eskola porrotaz eta ari garenean, berez 8 laguneko talde batean nola onartu ez, 5 lagunek danak suspenditzea, eta hala gertatzen zen, eta orduan askotan irakasleek jartzen ziguten lehenengo lerroan 2 neskaketani, eta guri ematen ziguten klasea, gainerako ulertu edo ez ulertu. Eta orduan, ni seguran naiz ikasle brillantea izan, baina notableak ateratzen dituen. Eta halere, irakasleak gurasoak haiekin biltzera joaten ziren aldiro, beti esaten zieten berdina. Eske gehiago egin aldu, baina se deja arrastrar por el grupo. O sea, como, a ver, eres el diferente, el que tal, edare hortan, baina, suspenditu nik ez dut, ez zer suspenditu aspaldian, eta esaten dut, bueno, niritzen saiatua. Ze gero, horrek ere amorrua ematen ditzen. Nire arrebak adibidez, askorik egin gabe, ni baino nota beak ateratzen zituen. Ni baino urte gazteago bada. Baina ikusten nuen, berak asko ikasi gabere, bera da azkarra. Ni naiz saiatua. Eta onditzarekin zer izan nahi zenuen? Kazetari. Hori behi, nik beti pentsatu izan dut, hortan suerte izan dudala. Ze bakizu, batzuk iristen ziren, zuk ez duzu ezagutuko, baina gure garaian bupetako eta egiten genuenan, iristentza momentuan, nun aukeratu bertzeren zer egin nahi zenen. Eta nik ikusten dituen nire ikaskide batzuk hortxe galdu xamarrak ibiltzen zirela, jakin gabe zer egin behar zuten edo. Eta nik berriz betianik argi izan nuenez, kazetari izan nahi nuela, lanik ez, eta txikitako ametsa bete duen, zorion duen horietako, zorion txuetako bakarrarenetako naiz. Eta haurtzaroaz aparte, gaztaroaz ere hitz egingo dugu, nola bizi izan zenuen gazte garaia? Oso. Begira, hoxe bai daukat pixkat arantzatxo hori. Gazte garaia behar bezala ez dute dudan probestu. Behar bada, oso garbi neukalako nun aritu behar nuen eta ikasten eta karrera ikasten hasi nintzenean eta asko tematu nintzen hortan, eta aste barrutan ikasten, aste burutan praktikak egiten, eta hortan sartu nintzen, eta egia da, herrian ere aukera hondirik etzelako izaten akaso, baina ez dute dudan, probestu juergako gutxitxo egin ote dudan. Errebeldea izan zinen? Ez. Bera, gure arriben dendari bat bazan Niebes izenekoa, denda txiki bat zeukan. Eta beti aipatzen du, denda herrietako ultramarino soiko dendetako bat, nun edo zera gozatu patu ezak izan. Eta tartean txiklak eta goxokeak eta lakoak izaten ziren. Eta behin akordatzen esan zidala urteak pasate esan zidan, bakizu ze gertatzen den, nik inoiz ikusi izan dizutalako txikle bat ozio zela lapurtzen, baina ikusten orain gaizki pasatzen zinula. Esaten nula, nola esango dio nik bamutiko ni ezerrez. Eta orduan, nik uste dut berala, edo klasean, azterketak eta kopiatzerako orduan eta on xamarrak atatzen ditunez, batutan ondokoak bakizu, galdera egiten zizun edo. Eta naizta ni ez izan kopiatzen ari zena, nik txibatu behar nuena izan, hala hain gaixi pasatzen nuen, nahi izaten nula ez galdetzea, uste eta hain gorri jartzen izela hain urduri, eta esaten nuen, irakaslea fijo jabetuko dela, gorri jartzen naiz. Ze ikasketak egin zenituen? Ikustentzuneko komunikazioak ikasi nuen, hemen Iruinen Nafarroko Unibertsitatean. Ze artean, kazetaritza, ikustentzuneko komunikazioa, hortzalantzan euken, baina gehien bat gustatzen zenez telebista eta irratia eta hori aukeratu nuen, eta Bilbora joateak eta pereza onditxoa ematen zidanez, gurasoekin eta hitz egin, da izan zen, Iruñara joango gara. Iruñan, hemen, Opuseko jendearekin. Oso loritzapen nola dauka, nik aipatu behar dut, Opusek badakitala, Opus zer dan eta, niri dagokidanez eta zenbait gauz onartzen dituzun momentutik, loritzapen hona daukat, jende xelebrea ezagutu nuen, Beraz ikasketak, bokazioz? Bai. Hala beharrez? Ez, bokazioz, egia da, alde hortatik oso garbi izan nuen ez beti zer nahi nuen eta gaizki pasatzearen horitzapenik ez dut. Gogoan dut karreran asignatura bat trabatu zitzaitela, instituziones juridiko-políticas contemporáneas, mundu guztiak esan zuen, ze hona den irakaslea hau, eta hona zen irakaslea,
Baino, bakizu, batzutan izaten da asignatura bat, txikitan gimnasiarekin izaten zen bezala, ni gimnasiara ditzitzen asko gustatzen da. Eta gero ez da horregatik edo, eta ura suspenditu nuen 3. Eta orduan arantzatxo horixe daukat, baina ez bestela ondo, asko sufritu gabe atera nun karrera. Eta etxetik kanpo ze adinarekin jarri zinen bizitzen? Orduntxe, 18 urterekin, ze bupetako eta ikasketak eta erdi bitartekoak Tolosan egin nituen, Gipuzkoan, baina claro, herritik 20 minutura, 25 minutura, orduan egunero joan da etorrian ibiltzen ginen, eta gero bai, Iruñara etorritakoan orduan ja, etxetik kanpo bizitzera joan. Eta? Mundu berri bat zabaldu, oso ondo, arazoa izan zen, 4 urte horiek pasa eta gero denbora tarte batez oso laburrez 2 hilabetez edo etxera bueltatu behar izan gurasoen ganara, eta hori gogorra da. Eta geroztik beste inorrekin ere hitz egin izan dudanen, zu kanpora bizitzera joaten zarenean. Eta nik urte batzutara edo, dana dalakoarengatik edo etxera bueltatu behar hori, zorionez, eta etxean oso ondo, gurasoekin eta oso ondo, baino beste kontu bada. Nomada izan zara beti, edo leku berean bizitzea gustatu izan zaizu? Nahiko nomada izatea egokitu zait. Ze egia da, hemen Iruñan 6 urtez bizita, hori ikasketetan eta lehenengo lan urteak ere hemen manituenez, 6-7 urte bat ziren Iruñan bizitzen ari nintzela, oso gustora nengoen, hemen ja nire txokotxoa eta eginda neukalako, eta orduan eguraldiko lana atera zenez eta urak Bizkaian behartzuenez, orduan izan zen, eta horren Bizkaira, eta momentu hori bai gaizki bizi izan nuen. Ze hemen lagunak neuzkan, Iruñean oso gustora nengoen, eta orduan zen berriz zerotik hastea. Eta orduan, oso gogokoa ez nuen lanbide baten hasiera batean gainera, inor askorik ezagutzen ez nuen toki batean, eta hori izan zen pixkat, orain Bilborekin ere maite mintzen ari naiz. Kostatzen ari zait, baina ari naiz. Kostatzen zait, ez Bilborengatik, errua gehiago nirea da, harremanetan beti batek errua baldin badu, kasu honetan nirea gehiago da, beste Bilbon ere denbora asko ez dudalako ematen, bizitoki Bilbo dut, baino, asteburutan adibidez gehienetan Nafarroara etortzen naiz, eta astean zehar ere orain nire lanarengatik tokatzen zait, astean egun bat Gasteizera, bestean Donostira, orduan jendeak orain galdetzen didanean, eta nun bizi zara, nik esaten beti A8an bizi naizela, autopistan alegia, aurrea eta atzea, eta iaia hipoteka bezain beste ordaintzen dut autopista. Lana diozuna eta bizitza uztartzeko, balduzu hobiren bat edo zer egiten duzu zure denbora librean? Nire arazoa da, segurazki lanari denbora gehiegi eskaintzen dio dela. Eta nire aisialdirako eta denbora gutxi eskaini izan dio dela. Kontua da, nolain gustora nagoen lanean, niretzat horri ez da sufrikarioa. Baina egia da, aisialdirako oso tarte gutxi uzten dudala. Eta uzten dudan apur hori gehien bat gustatzen zait zinemarako eskaintzea. Ez da segurako plazerra da, krisketak hartu, palomitak hartu, zineman eseri eta antxe pelikula bat ikusi. Gogoan dut ikasle garaian, hori lehen ez dut esan, hemen Iruñan ikasleen eminenean Golem Yamaguchi zabaldu zituzten, eta niretzat zen, zebakita gustatea geratzen dela, ke guai, baina egia da, niri gustatzen zaian zina da iraniarra, eta holako pelikula bereziak gustatzen zaizit, ez komertzial hauek eta orduan Golem Yamaguchitara joatea. Eta Bilborekin adiskidetzeko balio izan zidana izan zen, honen pareko zinema bat topatu nuela. Han multiak dira, multizines zaitzen dianak, eta badia pixkat gisa berekoak. Eta orduan, tarteka hendik ere nostalgiaz gogoratzen dut, nola joaten ginen edo Amaia izeneko lagun batekin eta biok zinemara maiz xamar. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Bizitzeko lan egin beharko luke. Baina nik onartzen dut lanerako bizi naizela. Eta lantokian edo lanean ez nagoenean ere burua segurazki lanean dut. Deskonektatzea asko gustatzen zait, eta batez ere orain jefea naizenetik. Ze jabetzen hasita nago gauza bat gertatzen zaidala, eta honek kezkatzen hau uste dudalako adinaren kontua izango dela. Eta da, esnatu beharko nukeen orduan baino lehenago esnatzen hasi naiz, eta beti esnatzen ez gainera laneko ametsen batekin. Eta esaten dut, orduan horrekin kezkatzen hasita nago, ze 3 aste badira hori gertatzen zaidala, eta medikuaren gana edo joatekotan naiz, ze uste dut ez dela seinale ona. Urko, adina itzinera joan ahala, uste alduzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Bai. Nik gogoan dut jendeak alde esaten duenean, ez? 40 urte betetzen dituenean, zuko oraindik zakizu hori, baino. 40 urte betetzen dituenean batek, ematen dizula olako makaralditxo bat, esan ez, 40 urte zartuta. Nik onartuko dizut, 40 urte beten dituenean, iaz, ez ditzaidala hori gertatu, baina hori gertatu zitzaidan, eta xelebra da, eta jendeak parre egiten dit, baina 24 urte beten dituenean. Ez dakit zergatik justu 24, baina nik gogoan dut, txikitan, gu jostatzen ginen askotan, paper batean idatzi behar izaten zen, ze bost neska gustatzen zitzaizkizun, ze bost mutil, ez dakit zer, eta zenbat urtetan ezkonduko zinean. Eta orduan gero egiten zen holako kontaketa bat. Eta gogoan dut, beti zenbakia izan zela, 24, 23, ez dakit horregatik den edo, baina egia da niri, 24ko hori egin zitzaidan oso gogorra. Eta orduan, 24 iritsi nintzanean,
bai daukat oroitzapen hori pentsatzearena, jo, baina ez naiz, ez gaztetxo, ez nerabe, ez ja, hasi behar duzu. Eta horren egia da, ikasketa bukatu nitenez, berehala lanen hasi nintzenez, hipotekare berehala hartu nuenez eta erantzukizun horrek eta orduan bai daukat pixat oroitzapena nire gaztaroan txekeratu dela atzekaldean. Gehiago zukutu behar ote nuen. Bueno, ondo, ez naiz damutzen, Gustura. Gogora ekarri ditzagun hasierak kazetari bezala, Urko. Horiek ere espaldikoa dira. Nola oraitzen dituzu? Kariño handiz gogoratzen ditute egia esan, ze gaina hementxe izan ziren justu Iruñean, eta aitortu behar dizut urte haietan izan naizela, lanbidean izan naizen zoriontsuenetakoa. Gero ere izan dira momentu honak, baina ura ere oso ona izan zen. Ze gaina hasi nintzen bekadun bezala, ikasi hemen Nafarroko Unibertsitatean ikasi nuelako, eta orduan ikasten ari nintzen bitartean aukera izan zen irratian bekadun hasteko. Astean zehar aritzen nintzen Euskadi Irratirako eta bekadun, eta asteburutan, larunbatetan eta igandetan joaten ginen Jurretara, Bizkaira, telebistarako bekadun egoteko. Eta niretzat oso kombinazio ona izan zen, ze gainera bi mundu uztartzeko modua eman zidan, ze egia da hemengo Nafarroko Unibertsitatean badakizu giroa eta badala, nola esango nizuke. Bereziagoa, ez? Bai, segurazki ikaskide gehienak eta Madril aldekoak eta alakoak eta nituen. Eta orduan pixkat bi munduak uztartzeko modua ematen zidan, ez? Gero berriz etortzen nintzen lanera eta orduan gaiak euskaldunagoak eta tokatzen zitzaizkidan, ez? Iruñaren bi aurpegi horiek uztartzeko modua ematen zidan, ez? Goizetan bekadun nintzen bitartean euskal munduan eta hemen nebilen, eta arratsaldean berriz Nafarroko Unibertsitatera joan eta Nafarroaren gizartearen beste mudurra, ez? Eta orduan horrek balio izan zidan ikusteko Nafarroa zean hitza dan, eta ze kontraesankorra batzutan. Bai. Eta ze mediotan ibili zara, baki telebista, irratian, zure bidentziak? Hasi, egia da, orain pentsatzen hasita, hasi nintzen gure Bailarako aldizkarian, Maiope aldizkarian. Ze, nik txikitatik oso argi nuen kazetari izan nahi nuela. Eta hortara bideratu nuen, iaia nire ahalegin guztia, ez? Eta gure Bailaran, dagoeneko 25 bat urte edo sortu zen Maiope aldizkaria. Garai batean gurera apaiz etorritako Plazido Ordozainek ikusi zuen berak, gure Bailaran Araitz Betelun, jendeak euskara hitz egiten zuela eta hola, baina ez zegoela gehiena euskaraz alfabetatuta eta behar zuela halako tresna bat, ez? Eta berak esan zuen, nola da posible zuek ez apreziatzea zer daukazuen, ze bera agoizkoa zen, eta orduan lehenengo gauza esan zuen, nik Araitz Betelun apaiz izan behar badut euskara ikasi behar dut. Orduan gau eskolan zebilenan, konbentzitu zituen bere gau eskolako ikaskideak aldizkari bat martxan jartzeko. Nik uste dut denek begiratuko zioten esan bezala zertan ari da gizon hau. Baina, martxan jarri zuten, eta orduan hasiera hartan egiten zuten urtean 4 ale. Osea, soi bakoitzeko udazkenean, udaberrian, udan neguan, eta 4 orrialdeko gauza xume bat. Baina berehala ikusten zuten jendeak oso harrera ona egiten ziola, eta esan zuten jo, hemen egin behar daukagu. Eta gau, kodutan hartu bat talde hortan zegoela, bat biologoa zena, bestea irakaslea, bestea apaiza, eta 4 lagunen artean, baina haietako inork ez zeukan ez kazetari esperientziarik, ez ezer. Eta orduan, batean esan zuten, bada hemen mutiko bat, Urko izenekoa, kazetaritza ikasteko omen dena. Orduan, hori izan zen lehen hasiera. Gero, Lekunberrin Aralar irratia ere badago. Herri irrati bat da, herri irrati txiki bat, eta orduan hasi ginen asteburutan ere irratigintzako ikastaro bat egiten beste lagun batzuekin batera, larun batera etortzen zen euskara zerbitzuak antolatuta halako irrati tailer bat. Eta orduan hasi ginen, eta gure ere gustatu zitzaiten, eta jaribare baneuken, eta holaxe, eta orduan han egiten ditun udaran ordezkapenak. Ikastenean nintzen bitartean, gero udan egiten nuen Aralar irratian, eta horrek balio izan zidan, nik uste asko hori trebatzeko eta soltura hartzeko. Orduan, zure ibilbidean ikusi dugu irratia, eta telebista ukitzen dituzula baita ere, eta aipatu didazu eguraldia, eguraldiko gizona izan zarela baita ere, mutila. Nik beti desberdintzen hori. Eguraldiko mutila izan zarela. Bai, zergatik, ze begira, neskak direnean, batez lankideak, emakumeak direnean beti esaten da, eguraldiko neska, batez ere erderaz da, chica del tiempo. Ez da segun esaten mujer del tiempo. Eta eguraldiko beti da, hombre del tiempo. Eta gainera gu Euskal Telebistan bi gizonezko geunden, Andoni eta Biok. Eta hon desberdintzeko nik esaten nuen, Andoni da eguraldi gizona, ze ni baino nagusiagoa da, eta ni naiz eguraldi mutila, ze eske eguraldi ematen hasi nintzen 24 urterekin. Eta hori izan zen nire kalbarioa. Bakizu zergatik? Zergatik. Zegara esan zuten, 24 urteko mutiko koskor bat jartzen badugu eguraldia ematen, ez da sinisgarri geratuko. Eta orduan zer egin behar dugu, gizon itxura eman behar dio. Eta orduan erabaki zuen bakarren batek jarri behar zidatela traje eta korbata. Zu pentsa, nire ez dago morrosko bat,
lodi, eta gainea, trajea eta korbata. Eta hasieraten esaten nuen, ez nuen nire burua hola ikusten. Baina gero konturatu nintzen hori salbazioa izan zela. Ze, eguraldian aritzen garen hori, badakizu askotan ze pasatzen da, jendea etortzen da, eta gaur ere ez tezu epate asmatu, ez dakiz zer, eguraldi iragarpen, ez. Eta niri, hasi nintzenean, ez zidaten alakorik esaten zidatena izaten zen. No ez kendu behar dizute traje hori, ez dizu baten mesederik egiten. Eta horren txiko Andreak etortzen zian, eta gehiago aritzen zian nire traje eta korbataz, nire prebisioaz baina, eta esan hauxe da konponbidea. Eta nola suertatu zitzaizun aukera hori eguraldi mutila bezala jarduteko? Ba ez nuke sekulan pentsatuko, baina justu hori, aipatu bezala praktika kontratuarekin 2 urteko hori bukatu nuenean, albistegi buruak deitu zidan, orduko albistegi buruak Jaime Otamendik, eta esan zidan, bere bulegora ditu, eta zuia pentsatuta, ostras, zerbait egin dut gaizki, ze jefeak gola ditzen dizunerako, eta orduan akordatzen ez esan zidala. Ana Urrutia, aurdun dago. Eta nik izan nion, baina ez nahiz izan. Ze, klaro, esaten duzu, jefeak deitzen dit, esateko lankide bat aurdun dagoela, momentuan esan, nizta iztesan berra daukadan, txaskarrillotan astea jefearekin, eta hain zuzen ere esan zian, horregatik, hain zuzen ere, umore hori nahi dugu probestu. Zenberak esan zian, nahi dugu eguraldiari beste bueltatxo bat eman, ez? Gauza serio eta horman bat egin beharrean, gauza atseginagoa, simpatikoa bat egitea. Eta beti akordatzen ez gaina beha jarri zian adibidea, egunen batean euria egiten badu, eguraldi aurkezlea aterkiarekin agertu daiteke. Eta zen ez. Nik bai esoren ez dut egingo, ze ni hortan gaina oso lotxatia naiz, eta esan, nik erridikuloarena oso garatuta daukat, eta nik olakotan ez sartuko. Oain, esaten bai ez du eman bertzaile beste ukitu bat, eta beste personali bat, eta hortan saia naiteke. Bueno, egin dezagun proba. Olako anekdotaren bat bururatzen altzaizu, xelebrea? Bai, izaten dira, behin akordatzen ez gaina, ondartzara joan da, karo, esaten duzu, ondartzara suposatzen da eguraldikoak badakila noiz joan behar den, eguzkia noiz egongo den edo. Baina, karo, bazan, nik jai egun neukan egun bakanetakoa, eta uda guztin, hola oporra hondirik eta izan ez nuen ez, esan, ondartzara joan behar dut. Gero ekaitza gomen dator, eta karo, zertzan, ekaitza sartu zela nik uste baino lehenago, Hendaiak ondartzana akordatzen naiz. Eta orduan txeneoan, eta gaina hemengo Iruñeko emakumeatek esatit. Lotxik ez duzu. Horrena pentsatu nun, ze ondartzan nudista zen. Eta gaina horrena harritu nintzen horrengatik. Eta gero, ez, ze, klaro, ni Iruñerik etorri naiz, Hendaiaraino, zuen iragarpenaren arabera gaur ona ingo zulako. Eta, klaro, hau niri gertatzea, bale, baina zuk ez aldakizu guain ekaitza etorriko gara, esan ez bezala, en casa del herrero cuchillo de palo? Eta holakoak bai asko izaten zian. Eta gero daukat, nik beti eguraldia bukatzen nuen txintxo ibilita ongi izan, esan ez. Hori zelako gure amonain asik gu agurtzeko erabiltzen zuen esan moldea. Txintxo ibili ez? Eta hori nik amona asko maite dudanez, maite nuenez, hala, sinitzen ari keinua egiteko, ez? Eta hori amonain asik esaten zuen bezala, nik ere, txintxo ibilita ongi izan. Eta hori erderaz egiten hasi nintzenen pentsatu nuen berdin, esan nuen, ostras, erderaz beste esan molde bat bilatu beharko nuke, eta esan, ez, berdin erabiliko. Eta hori, nik bukaran, ez da erderaz egitu, bukaran, bueno, pues hasta mañana, txintxo ibilita ongi izan. Eta orduan zer gertatzen zen, Bilbon edo bani joan kaletik, eta emakume askota etortzen zian, del tiempo, qué majo, qué bien lo haces y tal, pero una cosa te tengo que preguntar. ¿Qué es eso tan raro que dices al final de txantxibiritantan? Txantxibiritantan? Claro, haientzat, euskera ezagutzen ez duten entzat, zan txintxo ibili ongi izan. Hori telebistari dagokionez, baituzula anekdota pila kontatzeko, baina baita ere jakin nahiko genuke irrati munduan nola zabiltzan gaur egun. Konta iguzu hortaz. Bida, irratian orain gaur egun jefe izatea tokatu zait. Eta ze hori da, telebistan eguraldian urte asko pasan dituen ez eta gero oposaketa batzuk atera ziren irratirako, plaza atera nuen eta irratian hasi nintzen. Hasi nintzen aurrena gainera Boulevard, goizen Radio Euskadin goizeko programan lanean, gero arratsaldeko grafiti saioa egin nuen, eta 2 urte eskaz namazkila EITB-ko irratietako zuzendariak, Odile Kruzetak kasu honetan, esan zidan, irratietako zuzendari orde postua libre geratu da, eta uste dut, oso izan zaizkela pertsona proposa. Eta nik aurrena pentsatu nuen, ostras, ni orain arte telebistan tokatu izan zaita idez 2 errepidean eta egiten genuenean zuzendari izatea, baina beti lan taldeak ziren 4-5 lagunekoak. Orain ari ginen irrati guztietaz, EITB-ko irrati guztietaz, 5 irrati, langile asko, eta jefea badakizu, jefea definizioz beti da kabroi bat. Zurea ez, Josebe Egera bide oso jatorra dalako eskuminak hemendik, baino bestela gainerakoak jefeak beti izaten gara kabroia. Eta orduan esaten duzu, horra hartzen badut postu hori, hemendik aurrea, hemen lanean euskal lagunak galduko ditut, lagun berririk ez dut egingo, jende guztiak borrotatuko nau. Orduan hori izan zen lehen pentsamendua. Baina gero bigarrena izan zen, Aristi.
koherentea izan behar duzu. Ze, egia da nik kanpotik ere askotan kritikoa eta gogorra izan naitzela EITB-ko zuzendaritzarekin ere. Zenbait neurri ez nitulako ulertzen edo ez nolako uste egokiak zirenik, ez. Eta esan, behingoz aukera ematen badidate, hori barrutik aldatzeko, aprobetxatu barraukat, nire buruarekin koherente izan barraukat, eta gero hartara beti pentsatu izango aldut, behintzat saiatu naiz. Aipatu dituzu irrati lanak, telebista lanak, baina gustatuko litzake jakitea, zein da kazetari on bat izateko gakoa? Entzuten jakitea, eta gero tarriago daukat. Eta esango dut, bai, zeinek izan eta bera isiltzeztanak. Baina nik uste dut kazetariok badugula gaitz bat. Eta da, gure burua entzutea asko gustatzen zaigu, eta zenbadakigun jakit erakustea gustatzen zaigu. Eta uste dut, kazetari hona dela, hitz egiten dakina bezain beste entzuten dakina. Ze askotan, aurrean daukazun horri entzun bertzaio. Eta lerro artean gauza asko esan dizazkizuke, edo nola begiratzen jozun, edo nola begiratzen zaituen. Eta uste dut horri ez diogula arreta askorik eskaintzen. Osea, uste dut batzutan kazetaritza bihurtu dela norberaren luzimendurako, eta uste dut kazetariak beti behar duela, osea, kazetaria protagonista den momentuan niretzat txarra da. Kazetaria behar du laguntzaile. Eta protagonistari bidea jarri behar dio, zuk lortu nahi duzun hori lortzeko. Baino beti ere argi izan da, gonbidatua edo elkarrizketatua edo hori dela protagonista, ez? Luzitzearena guzti dezagun gerorako, eta batzuetan dutan uste dut hori falta zaigula entzutea, empatia hori, ez? Esatena ulertzen dut edo, zen nire arazo gaina justu kontrako izaten zen. Elkarrizketatik bultatzen ez beti pentsatuta, aurrean daukadan hori historia hori mundiala dela. Osa dut, ostras, ze historia ona, honek kontatu diana, eta gero batzutan arazoan sartzen zea, eta ja eramaten duzu etxera gaina, zure arazoa baritz bezala, eta esan duzu, nik ere mundua, nik neronek bakarrik ezin dut konpondu. Zuri zer erakutsi dizu kazetaritzak? Erakutsi dit mundu asko daudela mundu bakarrean. Eta batzutan kosta egiten da, zen horbera gurean gabiltza eta gertueneko hori ikusten duzu, ez? Baina gero jabetzen zara, ondoan, paraleloan, gainera batzutan, elkar gurutzatu gabe, badaudela beste mundu batzuk, eta horiek ere kontatu behar direla. Eta gero askotan, historia handiek itzela egiten diotela historia txikiari, ni askotan hili naiz hori tokiko komunikabideetan, edo telebista programak egin ditudanean ere jende ez ezagunaren historiak eta kontatuz. Eta uste dut, jendean, gaiztoek zarata handia egiten dutela, ze Trump zekabroia dan, dero dakigu, eta arek albistegiak betetzen ditu, baina gero badago ere, munduan jende hon askoa, sekulako historiak dituenak, eta horiek ere kontatzen merezi dutenak, ez? Eta orduan, uste dut horiek ere azaleratzen aleginen behar dugu. Ze indar eta ze gabezi ditu euskarazko komunikabideak? Indarra dauka lortu dugula, segurazki zailtasunari aurrera egin behar horrekin, sekulako indarra. Alegia, egoera eroso batean zaudenean, ez duzu zure burua zertan aldatu beharrik, ez duzu zure burua behartzen, eta konfort eremua edo ez, lasaigune hortan, primeran zaude eta ez dago arazorik. Euskarazko komunikabideok segurazki zailtasun asko izan ditugulako, zailtasun horiei aurre egiteko, gure burua moldatu behar izan dugu, borrokan handitu behar izan dugu, eta horrek balio izan digu aktibatzeko. Eta horri esker esango nuke gaur egun euskaraz daukagulak segulako komunikabide sarea. Sare osatua dauzkagu. Batetik, egunkari nazional bat. Radio Euskal Irrati telebista publikoa izango direnak. Gero dauzkagu tokiko komunikabideak. Dauzkagu aldizkari espezializatuak, zientziaren gainekoa Eluiar. Niri iruditzen zait, Eluiar bezalako zientzia aldizkari bat euskaraz izatea, segulako harribitxia da. Orduan uste dut, holako sare potente bat badaukagula, eta gabezia zein den? Askotan, nahastu izan dugula hori militantziarekin. Segurazki, Xaloa, Aiope, Aralar Irratia, alakoak militantziarekin aurrera atera berrizten ditugu. Eta hori oso ongi dago, indargune bat alako militantzia bera. Baino, ezin dira oinarritu soilik militantzian. Lortu behar duguna da komunikabide horientzat duintasun bat. Eta duintasun hori, horrei izango da oinarria gerora berriz ere aurrera egiteko, ez? Eta orduan batzutan hortik izan dugu apur bat, ez? Zaila da euskaraz lan egitea? Lehen garai baten beti esaten zen, telebistan beti akordatzen naiz esaten zela, claro, euskaraz egitea, eta nik anekdota bat daukat, eta da, hemen Iruñan albistegietan aritzen nintzenen lanean, akordatzen naiz, beti izaten zela, egintzazu inkesta bat, claro, erderazkorako eta euskarazkoelako izaten zen, ezta? Erderazkoan, euskarazkoan igual ez duzu lortuko jenderik. Eta niri horrek mina bat entzien sentian ez, lortuko dizut, erderazko baino jende gehiago. Eta orduan, gogoan dut beti trikimailua zeintzan, ze, klaro, Iruña bakizuzuk ere nolakoa da, orduan, nire trikimailua izaten zen, eta aitortuko dut, Iruña Zaharraren atarian jartzen nintzen beti. Zesaten honen mendik Euskaldunak atreko dira, fijo. Eta orduan, klaro, zeintzan kontua, ez Euskaldunak etzen nituela lortzen, baizik eta, klaro, jendeari galdetzen bazenion, euskaraz badakizu, mikrofono bat eskutan daukazula,
jende oso azkarra da, eta esaten entzun, baietz esaten badiot, galdera egingo dit, eta orduan esango diot, ez. Eta askotan pasatzen zaiten, euskaz bakizu, ez. Igertzen zaizu urrutira. Eta gero kamisetarenak beti funtzionatzen zuen. Ze kamiseta zeukan, nik bi teoria neuzkan. Kamisetarena, segun ze kamiseta zeukan, eta ile gorri edo urdinarena. Zugi ikusten bazen nuen emakume bat, ile gorri-gorria edo ilea urdin zula, seguro euskalduna zala. Eta alaxe, beti funtzionatu izan dit. Zer aldaketak ikusi dituzu azken urteotan euskararen normalizazioari dagokionez komunikabideetan? Bueno, esango nuke batetik pasada dugula oso garai zail bat, batez ere aurreko gobernuak hartutako hainbat erabakiren ondorioz, dirurik ez dagoenean, egoera zaildu egiten delako, noski, zenbait zerraldo ere utzi ditugu bidean, txipitxa bat telebista, esan erran irratia, bueno, gero buelta eman diona, baina, zaizut, izan dira bidean galdu ditugu, eta hori ere ezin dugu ahaztu, Egia da, gainerakok bintzat mantendu garela, eta bain beste egoera hobe bat dugula, ez? Baino, iruditzen zaidana da, jendeari begira ere, askotan gure mezua izan dela, negar mezu bat. Ez daukagu dirurik, justuan gabiltz, zigortuta gaude, eta ez diogula denborarik eskaini, zer garen erakusteari. Eta zeren lehen aipatzen genuen hori, ze sare osatua daukagu, ze indarra daukagu, eta guzti hori jendeari eskerra aurrera atera dela, ez? Guzti horretaz hitz egin ondoren, galdetu nahi dizut, zure ibilbidearen barruko balorazio bat egitea. Ze sentimendu loratzen zaizkizu? Batzutan, nik garai batean batez ere eguraldian hasi nintzenean, eguraldia bera nola oso gogokoz nuen eta nola nahiko gaixi pasa nuen ze jendearentzat ezagun izate hori ere ez nuen behar bezala eramaten. Nire buruarekin asko haserretu nintzen, zentzua, banenkalako sentimendua, ez nuela nik zezen adarretatik heltzen. Alegia, ez nuela nik ze bizitza nahi nuen erabakitzen, baizik eta momentuan bizitza jartzen zizkidan aukera horiek aprobesten nituela, baina ez nik erabaki sendo bat hartu nuelako, eta horrek nire buruarekin oso hasarre egonarazi zidan ze bazan. Noiz hartu behar duzuzuk, erabaki bat edo... Baina gero bestetik izaten nuen, baina egoista xamarrera izatea bada, kejatzea bizitza ongi doaki dalako. Alegia, aukera oso onak sortu zaizkit. Eta, ni uste zerbait ere egingo nuela aukera horiek irabazteko, nire amak esan duen bezala, langilea bazara, eta orduak sartu dituzu eta eskaini diozu, hori ere ala da, ez? Baina, batzutan daukat sensazioa, sekulako zortea izan dudala, ze egon nahi nuen tokian nago. Txikitan nintzenean, nik ikusten nuen ETV eta niretza zen. Eta orduan, nire txikitako ametsa bete dut. Eta gainera, bertan egon beharrean, edo bertan soilik egon beharrean, toki komunikabideak ezagutu ahal izan ditut. Bestelako sareak egin ditut. Eta orduan, gaur da eguna, niretzat lanera joatea, zigor bat ez dena. Jende guztiak esan duen, bihar azten lanera. Nik ez du sekulan alako sensaziorik izan. Niretzat lanera joatea oso gauza hona da. Gustora naholako, eta orduan hori da sekulako zortea. Eta zergatik uste duzu agian kazetari bezala nabarmendu zarela? Zeintzuk dira zure gabeziak eta zure alde ona baita ere? Nola hundia nahi zen, utxuneak betetzeko oso ondo etortzen naiz. Eta hori gertatu izan zait. Utxune bat non sortu, azkenan antxe urko. Eta orduan, erditxe antxetan esaten dut batetik hori, eta gero utxuneak betetzeko ere nire jari bare ondo bat horrelako, behar dut, isilduko ez temat. Ez. Baina gaitasunak eta gabeziren bat izango dituzu. Nire gabezietako bat da oso urduri jartzen naizela, eta orduan hitz egin gehiegi hitz egiten dudala. Eta nire indargunetako bat pentsatu nahi dut, jendearentzat gertuko naizela. Eta hori oso lagungarri izan zait askotan. Eta orainera bueltatzen baldin bagara, ze proiektuetan zabiltza? Ontxe, momentuz irratiko zuzendari orde postu honek denbora eta energia asko kentzen dit, eta orduan, segitzen dut Maioperekin ere laguntzen, edo Tokikomeko bileretan, eta haiek ere alditudan neurrian eta laguntzen, baina egia da hontan nabiela buru-belarri honek indarra eta energia asko kentzen dialako. Baina, nik beti izaten dut, nola sekulan ez dudan pentsatu 5 urte barru nuen naizen, eta gero bizitzako lako sorpresa eman dit, hemendik 5 urte barru bat edakin nuen naizen. Kopen igual. Hori galdetu behar nizun. Etorkizunera begira, epe labur eta luze batean nola ikusten duzu zure burua? Nik beti esan izan dut ez dudala jubilatu nahi, gaur eguna aurkeztu gabe. Orduan, albistegi bat aurkeztu nahi dut, pentsatuta gizon serio bat izango naizela, eta jefeak ikusten dut, baina, esaten dut, ematen du albistegi bat aurkeztu duzunean, tipo serio bat zarela, eta sinisgarria, eta, txantxak alde bat erutzita, ez nik etorkizunean nahi dudana da, guain bezala egiten dudanarekin gozatzen segitzea. Eta momentuz egiten dudanez, nik uste hemen jubilatuko naizela, behin plaza lortu dudanen gaina, orain arte plazarik ez neukan, baina behin plaza lortuta, ezin aldatzen hasiko naiz, orduan
Gizartearekin konprometituak izan behar gara? Bai, ala behar du gainera. Ze bestela gizartea baldatzik ez dago. Bestela ikusle hutsak izango ginateke eta... Natura zaintzen dugu? Ez behar bezain beste. Oain ibaiekin ibiltzen ez gainera uraren iragarkiak egiten, eta batzutan ikusten dut ez garela oso ondo portatzen. Bidaiatzea gustuko duzu Urko? Bai, asko. Eta batzutan gainera bakarrik joan nahi izaten dut, deskonektatzeko eta aireatzeko. Leku bereziren bat bururatzen zaizu? Bidaiatzeko Labana. Zergatik Labana? Oso berezia izan zen eta bueltatu beharra daukat. Ze joan nintzenen gaztegian nintzen eta ez nuen behar bezala apreziatu eta orduan ader bueltatzen izan aurki. Egun bateko ateraldietan, zer nahiago duzu? Mendia, ala hondartza? Ateraldia baldin bada, mendia. Lasaitzeko baldin bada, hondartza, baina ateraldia hola eguna pasatzea bada, mendia. Hiria edo herria? Herria. Herria handia edo txikia? Txikia. 120 biztanlekoa bada, Arribe bezalakoa hobe. Ze hori da Euskal Herriko herririk hoberena. Mitozalea zara? Ez dut hola inor bereziki miresten. Miresten dut jende asko, baina ez horrela bat edo beste. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, niri eman izan dit. Batez ere, gero beste nunbaiten bizi behar izan duzunean, orduan apreziatzen duzulako bizipoza hori. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat. Arriben edo zein mendi koxkor. Lasai eta ongi egoteko egoera bat. Konpainia honean, mai inguru baten. Irakurtzeko liburu bat. Horri alde asko ez dituen bat, alba da. Aspaldian gutxi irakurtzen dut, gutxi. Filme bat. Filme bat? Ostras, horra rapatu nazu, ze oso zinemazalea naiz. Bat aukeratu behar banu, The Pillow Book. Tatuajeak eta olako liburuak azalean idazteari buruzko pelikula xelebre bat. Eta oroar, Iraneko zinea, Irangoa, ikaragarria da. Historio txikiak eta pelikula handiak. Abesti Baina bat. gero inork ez du nirekin etorri nahi izaten nahiek ikustera. Hori ere esango dut, bakarren batek etorri nahi badu. Abesti bat, azken aldi honetan, aske maite aske bizi. Gatiburen aske maite aske bizi. Bai, hori buruan jarrita daukat eta ez dut kentzen. Bai. Eta animatzeko behar dudanean, hola, eguna txarra edo joan denean edo, jartzen dutura eta ja. Kirol bat. Kirol gutxi egiten dut nik. Kirola, arrauna gustatzen zait ikusteko. Kirolari bat? Kirolari bat. Markel Alberdi aurrekoan izan zen duten da, hura izango da. Sukaldari trebea zara Urko? Ez oso. Patata tortilla ikaragarria egiten dut, baina hola gauza zaildu eta landurik ez. Ze paper du euskerak zure egunerakotasunean? Ardatza da, bai. Euskeraz lan egiten dut eta euskeraren gainean eta euskararako. Beraz, bai, ardatza. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua gaurtik 50 urte barru? Hobexagoa bada, hobe. Ze bada zer hobeturik, ezta? Orduan, batez ere bidegabekeri hainbat bukatuko balira, hobeto. Eta batez ere norbera bere buruarekin konforme egoteko moduko mundua baldin bada, ja sekularra. Harremanak lantzeko modua hirietan, herrietan, uste alduzu egokiak direla? Bai, nik beti esaten dut, herri txikietan batzuk aipatzen duten presio hori eta niri kontrakoa iruditzen zait, azkenean familia handi bat dela eta beti hortxe daudela edo zertarako prest, beraz, eta hirietan batzutan hotzegia da. Bai, ze igogailua niri eguraldiaz besterik ez didat hitz egiten eta nahiko nuke beste zerbait eta zer hitz egitea. Zoriontsu izateko errezeta bat. Norbera bere buruarekin konforme egotea. Bai, kontzientzia segulako gauza ona da. Lasai ez dagoenean, malo. Urko Aristi, 3 hitzetan. Urko Aristi Urdanpieta. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.